Ja, zeke, nahi gustatu eskerrak emunila gonaren eki atentu eta no se sona enato. Bueno, eta azken gonbidatua gure alkate jaun txit gorena, gure kultura hainbeste zaintzen duena. Visión de futuro. Udole txiko balkoian ere erraustegia bezain besteke goratzen zu, garatzen zunean. Hori ere, admirable, admirable. Espainol izkuntza ere jarri dezu, aurretik. Euskaraldia eta ba, taparez. Oso ondo, bat, deputa bat. Bueno, eta honor. Laizten metropolit baitu irian AHT eta beste aiman taldera laiak eta berna atentiak ke uste dute ba venga, dale bada maestro.
zaitu nahi, baina, bueno, nik uste irabazlea garbi gatu bada. Zein da? Ernesto Gasco! Piperekin, piperen jati. Eskerak eman izkiogu noski irun pertsona hauei egin duten aktuazio bat imez ez txalondi bat. Murilla hori ere bai, noski, Ignacio. Eta, espero dugu indikan Eurovision, donostin izatea, urakortian, edo. Eta bai. Baina, azkeneko eskerta bat eman nahi dugu, eta hau da, San Sebastián ere egiten lagun. Barkatu, hau ez dira jaia, hemen ez da kasado azaldu. Ha, intervenzio, eta, brutal. Bueno, ba, eskerta, azken eskerta eman diogu hau den antolatzeagatik eta aldezarreko ekintzaldiak antolatzen laguntzeagatik Josean Katalani, Katasi. Eta honekin, bukatutat emango dugu, Ignacio, hitz batzuk edo nahi dituzu. Va, oh, don.